Negu giroan bete-betean murgildu gara gaurkoan. Elurra mara-mara gainetan, baita herrietan ere. Guanteak, txaketa bat, txano bat eta berokia. Iragarrita zegoen eta beste behin iragarpena bete eginda. Sí, ha llegado el invierno, pero... Con bufanda y todo y a la calle. Porque hace mucho frío. Goizean ateri eutsi dio toki gehienetan, 1000 metrora elur maila. Errepidetan elurrak ez du arazorik eragin, baina orduak pasa hala behera egin du mailak, 600-700 metroan zuritu dezake. Hortaz, elurrak entzeko makinak aurrera eta atzera dabiltza, neguko plana martxan da. Etorri ziruztun dit, eta pixke garbitzen ibilduiz, baina gutxi da bainik. Ez da egit, bilerarte duretzen duen honek. Negua hurbiltzen ari da eta jada elurra herrietara iritsi da, baina inor gutxi harrapatuko du ezustean, izan ere gehienek egur loteak prest dauzkate etxe atarian neguan sua pizteko eta hotzari aurre egiteko. Sutondoan egiten baitira Bazkalondoko honenak, lagun artean, hezurrak berotuz eta bihotzak auspotuz.